Maiatzean sartu gara. Udaberria, giro epelak eta mendia zoragarri. Ganadua ukulutik atera eta goi larreetara igotzeko garaia. Gipuzkoa eta Nafarro arteko lurretan ibiliko gara. Inguru honetako artzain eta abeltzainekin. Abereak bildu eta denak batera aldapan gora. Urteko egunik garrantzitsuena den honetan. Aralarko larreen irekiera gaur, gailurra martxan. Manu! Egunon! Eharra hota! Osona! Ondo! No. Euraldi honekin hartzaiak beti guztua, Guztua. Hartzaiak bai, baina, ardian nondi jupa? Ardiak atzo jaman da. Atzo eman nituen? Bora. Abai? Bai. Punta-puntako gonbidatuak etorriko zaizkigu Aralarrera. Aurpegi ezagunak eta hots are ezagunagoak. Abesten eta giro bikainean egun ederra pasatuko dugu inondik inoare. Orduan, ardik atzo eman da? Txabolatik, Manu nundauke gutxura bera, alarren bai ez da, baina hemen jo. Gaina eta bestaldea. Hori, enidio paraje hori ez da? Enidio alde hori ez? Hor txabola mordoa zeo gaina ez da? Txabola, bai, hartzain mordoska bat. Arbide eta txabola artean izango da gaurko martxa. Kirola egingo dugu, historiorik bitxienen berri izango dugu, eta amaitzeko, Ganboa mendiko gailurrera igoko gara. Bueno, bani ardikin hiri laguntzeko asmotan etorri da, baina? Bueno, jaman goiat, nire lagun batena, ordiziko dek, Joseba. Joseba? Bai, itxausti. Itxausti? Bai. Horrek irabazitzen, niaz, ordiziko txapelketa? Bai. Nik Josebaren ardiekin eta iratik Arroinaren behiekin egingo dugu larreen irekiera. Hazien da hartu eta Aralarreko belardietara igoko gara. Egun batez, abeltzain lanak egingo ditugu. Oso ondo. Ordu Joseba nahungo ditu, eh? De acuerdo? Arki? Venga. Joko ziauzea, ja, teatzen da? A ver, nunda bilen. Oian igualtzeko. Joseba! Abentzio! Eunon! Zemuz! Ondo! Bueno, ardi gezen nahi aiz? Bai, guantxe bukatzen da. Bukatzen? Hau nervioso zeok? Ni gestea junbardiat. Venga. Eskerri asko, eh? Jaka nahi. Vale, venga, guziko diau? Bukatzen dean eta... Bale ba. Sartuko nau, eh? Bai. Ardiagia nervioso daude, ikusten da. Oso urduri da, urduri da. Ja, egunek da mazkite, Zenak esaten die badikoa zela mendira, ezta? Bai. Garaia datorrela, Bai. Bueno, Joseba, ja, azken ardia jaisten aizea, ezta? Bai, azkenekoz. Azkenekuak, esne honekin egingo dan gazta, eta bihartik aurrera egingo dan gazta, bihartik aurrera, edo hemen dipuzka aurrera. Gaur iluntzetik aurrera. Gaur iluntzetik aurrera, desberdina izango da. Bai, ni nabarmentzen eta lehenengo, da mendira jun eta esnei usai aldatzen zaiola. Bai, Iritsi da ardiak ukulutik atera eta mendira igotzeko unea. Han emango dituzte datozen hilabeteak eta urduri daude, askatasun gozez. Nik Joseba Intxaustiri lagunduko diot artzain lanetan. Haupa, Irati! Hau, Pandoni. Ze, presaude Aralarreko larren irekierarekin hasteko ala? Prest! Ni lanean ari naiz. Familia inguruan gaude bai. Bai, eta zeiten duzu hor ba? Zer, Josebari laguntzen edo, ez da, traba gehiago egiten diotia, baina, bai, txabolara inoguaz, hor gora, enirio aldera edo. Horrela gustatzen zait, bai, goizetik lanean. Ni ere hemen txena bilsegan. Bai, baina laiztera abiatuko naiz gorantza. Bai, berandutu gabe, abiatu, gero gailurra iritsi behar duta. Ia, kontau, zein da gaurko plana? Gailur berezia izango da gaurkoa. Aralarrera etorri gara larreak irekitzera. Andonik dagoeneko hasi du martxa. Zaldibiatik, Josebaren ikulutik abiatu, eta Esnaur eta Mendibileko txabolaraino igoko ditu ardiak. Han, hartaldea utzi eta mendizale taldea edukiko du zain. Gero, talde guztiarekin batera Ganboara igoko da. 1413 metroko gailurrera. Neuk ere ezin izan diot ezetzik esan larreen irekierari. Baina nik ardiak ez, behiak igoko ditu mendira. Gero, nire taldearekin elkartu eta Andoniren gana abiatuko naiz. Amaitzeko, Andonirekin batu eta bi taldeok batera, Ganbo mendiko gailurra egingo dugu.
1912 metro dituena. Erki irati, beraz gaurko eguna Artzai artean pasako dugu, ezta? Hori da, Andoni, biok mendian. Bai, zuk esango zenukeen bezala, Ganboko gailurrean ikusiko dugu elkar. Hori da, ikasi duzu, Gero arte! Bai, agur! Bueno, horze bila nun bait. Ez egator, Lazkao mendin edo, bai. Benetan egun ederra izango da gaurkoa. Gozatua hartuko dugu Josebarekin Artaldea mendira igota. Ziur nago, ikaragarri ikasiko dudala martxa honetan. Oi, Joseba, makila reglamentario eman diazu, Ja, Artzai itxura pixkatu, bestela hola prakamotxak inda nik kalekumea. Egizan, arropa horrekin Artzai itxura hondik ez daukezu. Honekin beste... Da zeuk ez? Ez nik ez dut ibiltzen. Nik txapela hondia behar dut gaina. Ile asko zu gainera da. Jantzin golde? Bai, beste itxura bat eman duzu. Zuk bizera ez, Ez, nik ez. Hola ondo? Aldea da, bain. Joseba Intxausteri, ETV bateko sustraia saioa ikusita sartu omen zitzaion artzain izateko gogoa. Urte erdia beko ikuluan ematen du, eta beste erdia mendian, txabolan. Ardien esnearekin bi gazta mota egiten ditu, Idiazabalgoa eta Mendikoa. Iaz, Ordiziako txapelketa irabazi zuen eta 8.000 euroan saldu zuten gazta. Zuentzago garrantzitsua da, ezta, egun hau ez? Bueno, Artzaiontzako nik uste dela urteko egun desiratuna. Gorrina dagona kalendarion nipinita. Bai, ez? Bai. Nik uste duen argiei gustatzen zaiela mendia jutea, baina Artzai danai ez behintzat, baina zuri asko gustatzen zaizu hori. Bai, bueno, gustatzen zait, eai gustatzen zaielako. Azkenen transmititu iten diate, ean, ez da ikustezen da datotzen, behitxu. Ze ilusiokin datotzen. Bai? Arpegina aldaketa ikusi dezu? Bai. Berak buru kaltzatuta, urduri. Zente hola, Ni Artzai hasi nintzen, beti gustatu izan zaidelako baserri mundue, natura, ganadue, eta bueno, zazpi ardikin hasi nintzen, eta orain, hemen damazkit, 20 bat urte ja. Ardi jezten oain, noiz arte gutxura bera, oin hasita? Urte normal baten, ibiltzen naiz ekainan bukaera arte. Ekainan bukaera arte. Eta horre egiten duzu mendiko gazta, horre gaina hain baduka bere zigilua eta bere... Ezaugarri nagusi da hau, transhumantzia. Hemen Euskal Herrin badaude baserrik 1000 metrotara eta Nafarroan eta altitudea ez da mendi ere igual ez da transhumantzia. Negua behan pasau eta gero horra aldatzen da esnea, ez? Bai, esnea eta bueno... Ardiaren bizitzare bai? Bai. Bendin asko lasaitzen da. Lasaitzen da. Eta hori insoportablek daude eta... Ja. Bueno, gure jartzen askotan insoportable eta beharko diogu, ezta? Beno, erresa ez da honeaino Artaldea ekartzea, beti gertatzen da bidean zerbait, baten euria dala, besten eguzkia dala. Baina, bueno, ardik bidea badakite, eta ardik guztua datoz, eta etortzen geha. Joseba, bideen behira noa eta txilibitu hori, Osea, ez aldakizu zu txistu egin ala? Hombre, badakit egiten, baina txistu ahul bat. Eta orduan atzera inoza iristen. Arbitro izateko, zu prestatu hau da, Artzain txistu bat. Artzain txistu bat, a ber? Jo, ondo, Hau internetetik saltzaituzte, holako gauza, bai. Eskobi! Gaurko egunen bakarrik hau eitzeik ez dago, ez da? Ez, langak eta bidek zeharkatu behar ditut, eta orduan batotzen da Mikel nerekin aurren, eta atzetik Xebe eta Garazi, bai. Eta txakurren, onda ez. Eskobi! Ardik danak ondo iristen dila ikusteko, eta etortzen naiz, 3-4 laguntzaiekin etortzen dira. Eta gero gurasok. Hombre! Torri! Hau eguntza? Ja, ezagutzen jo. Torri! Hola, Hola, bai! Ze lujoa! Gusto Ardik, Bukau duzu edala? Nire bukau zait, nire zatitxua, Zer bau izekia? Ondo. Fin ibiltzen zagazu, Bai. Bai, nork erakutsi dizu zegan? Aitatxok eta matxok. Eta, gustatzen zaizu? Bai. Bai, noiz hasi zinen, zenbat urterekin? 7 edo. Txak, 2 urte zegan, artista. Eta zu, Aloña? Noiz hasi zinen zegan? Zegan, erremintia eskun hartzen, 12-14 inguru hortan. Aloña Galarragak txiki-txikitatik egin izan du zegan baserrian.
87an Europako txapelketa jokatu zuen. Ura izan zuen lehenengo lehiaketa. Hortik aurrera toki gehiagotan ere aritu izan da. Behin esaterako 4 hilabeteko haurdun zegoela jokatu zuen, inori ezer esan gabe. Senarrak baino etzekien haurdun zegoela. Txapelketak baino zuri segak ze mateizu? Bueno, sega da oso erremienta lasaie goxoa edo ez dakit, zorrozteko gelditu daikezu, naturaz gozatu, lasai, bai. Ze bere zein da zure lanbidea? Nire lanbidea irakaskuntza, irakaslea naiz. Orduan, batzutan hemen segan zabiltzala, ediko dituzu hor buruan. Bai, bueno, gustatzen zat asko nire lanbidea, baino, bai, gorrare bada. Sentitzezu hoxe behar bada zibilizaziotik eta gaur eguneko presazko bizimodu hortatik, lasaitasun gehiago. Sentitzen duzu hoxe, arnaz freskoa. Eta senarra ere ibiltzen da segan? Bai, ura ni baino askoz gehiago. Txapelketak, apostu buke ere inditu, bai. Eta ontsen hon dabil, eskapa hoin da lagu hemen landalan? Hor dabil, behiekin. Ze, posible aurkeztuko didazu senarra? Aitan txoren bila. Aupi, egunon. Egunon. Beira, Juanmari, Irati. Aupa, urte askotarako, Hau da, Naitz gure semea, eta Josun eta Xabier, gure laun batzuk, hauek ere ganadu zalek. Baita ere? Hauek aralarren ja ganadu botata daukie. Bale, zein behar dugu hemen? Bueno, urteroko martxan, alarrea ema behar dugu ganaduk, udara bastatzeko. Behiak aralarrera igo eta hor geratzen dira uda osoan? Bai, errekabeltze sartzen parajen utziko ditugu eta ibilbidea ikasi dauke eta oso formal biltzen dira. Oso ondo, Andoni ardirekin dago, eta nizu egin joan ez behiekin. Mira, badaki, festa eguna lagau eta dotore jarri da. Honek badauka izenik? Mutur motxa. Mutur motxa. Venga, abiatuko gara orduan. Bazen gota. Epa! Torri! Torri! Bueno, Untza, pentsatzen nuen zitela sekula etorriko. Gailurra ze emate dizu ez, bildurra edo, Bueno, soinuekin daigo berdanean gora. Ia guztietara etortzea terkitita egin bat, baina egia da, gehienetan txiki-txikiak hartze dutela, beraz, bueno, zuek gehiago zarete, ez da 3 etorri zarete, zema zarete? 6? Este 3 mutil. Vale, eta zer da lotan ala, ze, bat, izan zen dutela, ez da? Bai, kontzertua. Bueno, Untza, nondik hartu zen duten izena? Talekide batek, baserrin bizia eta bere etxeparian ikusi zen Untza eta santo. Untza? Gustatzen da, danei gustatuta. Beritu? Eta lehenengo diskoarekin ja arrakasta ederra lortu zen duten, ez da? Bai, bat espero gabe etorri zan dana eta ondo, gusta. Bapateko arrakasta lortu dute Untza taldekoek. Urtebetez aritu ziren erromeria batetik bestera, lehenengo diskoa kaleratzeko dirua biltzen. Lortu zuten eta ertzetatik izena jarrita, marka guztiak hautsi dituzte. Durangoko azokan diskorik salduena izan zen, eta aldapan gora urteko abestirik entzunenetakoa. Gaina horre bagarrik ez du kontatzen orain, YouTubeen eta ikustaldik eta hori ondo junta, ez da? Bai, ez dakit ja 2 milioira? Bai, 2 milioi. Hori ikustaldiak edo gauza bat. Zuek hain gazteak izan da, zenbat urte dituzue? 23 bitartean. Ikasleak zarete dano? Ikasleak, bai, dana. Arrakastaren ze hori nola eramaten da, nola hartu duzu zuek? Bueno, normalidadez, nik ustez, ez? Hori denek esate dute baina ez dakit pa, ez? Ziran pixkat txokantia, ze umeak gerturatzen zaizkizu firma eske eta egu beste bat bezala da, ez dakit. Arrakasta batekoa izan da eta egia esan ez genuen espero, eta... Bueno, ondo hartu dugu, ez? Bai. Batzutan pixkat agobiantia da, baina... Arrarua, bai. Baina ez dela ondo. Baina kontzertu eta ezetza eman beharren egon zarete? Hau da, hainbeste lekutatik deitu eta zezuen mordoska bat ibiltzen zeate, Bai, leku askotan, azkenen ez zinalatu dan eta da... Eta bildurrik ematen du, bigarren diskoa, ze prestatzen egon gozate, ez da? Hori normala izan da. Bildurrik ematen du, ia bigarrenak inazmatzen deun, bestela... Zakit, jungo geha, oain bezala sortu deuna... antzekoa egiten, modu igualian sortzen da. Bueno, ondo ateatzen bada ondo, eta bestela, hirugarren bat, edo, ez? Etorkizun batian ez dakit, bigarren diskoan goan, ez da nengo, ez dakit. Hortxelako.
gaurko gailurreraino lagunduko jazue, ez? Lehenengo nolabait etapa bordaraino da. Mendibilde ez da, Joseba? Ez naurreta mendibil. Ez naurreta mendibil. Oso, ondo. Aldapan gora guaz, eh? Bai, bai. Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera, auzorik auzo, gaztaiongo tapago, eskultura. Bueno, Juan Mari, lehen ziztu bizian atera gara, eta ez dut denborari izan zurekin hitz egiteko. Kontatu idazu purtxo bat, ez? Behiak, orain, igotze ditugu, Aralarrera? Iraile urria arte hola. Urrira arte goten dira bertan. Zer igotze zaite, astebururo edo kontrolatzeko? Bai, azten behin buelta bat hola bai. Asteburu edo... Eta nondik datorkizu zuri abentzantzarako saletasun hau? Bueno, ni baserri jaioa naiz, eta betidanik goetzen behiek izan die. Juan Mari Agirrezabalak urtero igotzen ditu behiak mendira. Egun berezia izaten da, eta emaztearekin eta seme alabekin batera egiten du. Lehen esne behiak zituzten, baina duela 22 urte aragitako behiak hasten hasi ziren. Segalaria ere bada Juan Mari. 19 urterekin hasi zen txapelketetan, eta orduz geroztik dozena erdi apustu egin ditu, eta denak irabazi. Ni beldur pixkate bade, eta hor adarroiekin atzean. Arrisko beti oten da, Joe, bai? Ez esan hori, ai ama, Sanferminetan gaudela ematen du hemen. Txintxo dijoaz, ja, bidea ikasi daukate. Usten dut, hor, zuzen doaz, hemen pentsu pixkat engainatzeko. Bai, inoiz zerbaitikatik gelditze badi edo, bueno, reklamo pixkat. Egun hau pixkat izan da urduri edo moitugo izan da, estetako gaino. Bidea timberdelako, kanadun portaera askotan ez dakizulako nolakoa da. Ni harritu egiten nau nola, behi guztiek kontrolpean dazka zuen eta ezagutzen dituzuen. Hemen baduzkagu 20 bat, eta danak ezagutzen dituzu. Buru ezurra bat ipat, bai, pertsona bezala. Eta bat liderra, beste aldaseixeago dana... Bai, beraien rankina ja markauta egutzen du. Eta hemen ari gara gu behiak pixea frenatzen, ze bestela, hanka ingo lukete? Lasterketa bat izango litzeke. Bai, Bai, egoin badakite, nodik ozten eta irrikitzen dare. Eta zer da, hobeto korrika egiten ez ustea? Bai, zarritzen badiak gero goien hotza egiten du. Eta, bueno, hor katarro bat. Bai, beira, sekula entzun gabe, behi katarro harrapatu zezaketenik. Nahi ama, badatu zela. Bueno, korrika ere ez, baina igual bixiago ere joan gaitezke. Ea gurekin datu zen. Guazen. Toz. Suabe, ondo konponduko gara, bai? Nahi ama, badatu horrela. Bueno, behiak Aralarera igotzen, eta aparte mendi martxa bat egin nahi dugu topo. Orduan, nengoaz dana batera, behiak martxan apuntatu dan jendea, eta bueno, jendea batzu beldurtu iten dira, baten bat korrika geizten zala eta danak martxan. Gu behiekin martxan, beste batzu mendi martxan. Beitu, jake jende mordoska bat garen, hemen dago puntu bat, nahiko arriskutsuen eretzako dago langa... Zein behar deu? Pasatzen ez utzi, ardiri. Ez utzi? Aldamenetik. Untza, venga, jarriko gea. Eman barra baldin bazaia eman, Bai, bueno, ni makila erabiliko jaz. Venga, jarri. Pasa batik, pasa. Bueno, zehose probetxuzko egin egia, Artzaintza mundua ez genuen sekula ingertutik bizi izan, eta egia esan oso guzti ebiligea, Josebakin, Andonikin, argitartian guzti ebiligea. Ixixe harrapa gaitu, argixeke, ja. Hemen iturri ez da? Bai, eta ara, Maider da Inma garen da. Bai? Okea largo hartzaile di, Elkar ezautzen zue? Bai, Maider nire aldamenekoa, eta bueno, Inma beste puntako, ara largo beste puntako, baina bai zautzen, gara nolaz. Bale, harrapako zailu gero, bai? Bai. Poliki jone, Hor pixkat zaila hongo naiz gero, Bale. Apa? Eunon, Kaixo, bueno. Kuadrilla latza zabete? Bai. Bueno, Maider, orduan Joseba ezautzen zue? Bai. Eta emakumezkoak eta hartzaile? Bai. Baina gehiago badaude, gaina zuek gaztek eta... Bai, badaude, nik uste gauza gehiago. Ezkondutako guztik darenak antraka hartzaile dituela. Hombre, nik uste dut emakume hartzaileek lehen hori baziela. Nik nire etxen, izeba, monak eta denak hartzaileek ezautu ditut, emakumeak. Lehen hau bazan, lehen hau protagonismo ematen zitzaion gizonai. Emakumeak ere betidanik izan dira hartzainak, baina askotan ezkutuan egonda beraien lana. Imaren istorioa bitxia da. Lehen bulego batean aritzen zen, baina orain 12 urte, familia osoaren aridurarako hartzain sartu zen. Maiderrek ordea txikitatik bizi izan du hartzantza etxean, eta bera ere 19 urterekin hasi zen ardizain. Orain bakoitzak bere hartaldea du, eta Aralarren aritzen dira lanean. Zenun zalantza egin? Ez. Ez? Ondo? Baina beti gustatzen zaiten, oseak... Eta zuk senarra hartzaile ezu? Baita bai. Hartzaile? Bai. Zure kasua zein da, zuk? Ez, ni totalmente desberdina da. Nik administrazio eta finantzatan lan egiten nuen, eta bueno, nire gizonak ere bai, gertatzen dena da berak afizioz,
erabaki zuen enpresan zuen lana uztea eta hartzentza munduan sartzea. Ni hasi nitzanen hartzentza munduan etxean erotza jotzen zidaten, ez? Eta egia esan gero ezagutu dutenean eta nola lan egiten dugu, da ze bizitza mota da, orduan iritzia aldatu dute eta orain egia esan harro daude, ez? Eta gu ere bai hartu dugun lanbideekin eta oso harro gaude. Jende askok esaten du, etzekila gazta baten atzian hoi dena zeonikan. Hori da. Ez, eta gehiago baloratzen duela, zuk esaten duzuna, eta gero askok esate jate, oain gazta bat erosten detenean zutaz batuko naiz, ez dakit onerako txarrerako baina. Ze ordutan jekitzen dengo izan zenbat ordu arti jaizte. Hau lantzen hasita aldaude edo. Bai, ne asko lantzen. Bai, amai lantzen ez bai. Hone gule, bai izatik bai. Amai salmentan, larun batetan salmenta tokatzen zaio, gustatzen zaio baina. Bai. Hori hona da, honek marketing ikasiko du. Hori da. Eta gero hartzai izan. Orduan, administrazioan, finanzas eta marketing. Denetikan. Bai, gustatzen zaizue aralarrea igotzea eta, ardi arte note, bai, izatu. Hau, seguro, atzetik, horrek bain ditxupetea ez du soltatzen, bazpare, ondo itezu. Familia eta hartzentza uztartzeko, batzutan zaila egiten da, ez? Famili proiektu bat dalako. Guk ardirek gestea joan behar baldin badegu, umek gurekin etorri behar dute. Eta behaiek moldatu behar dute gure ordutegira, gure lanara, gu mendira baldin magoaz, behaiek ekarri behar ditugu. Andoni, jakintzazu, gure etxean eguraldi ematen zuzunio behintzat, gure gizona beti isilikan, Zure ematen mendezu bakarrikan, eguraldian noiz belarra moztu behar dien, eta ume behintzat isilikan. Aita gaintzen du, Xo, Andoniz esaten duen. Eta Andoni gasmatzez mau, neka guaina izpuru geztu asmatu, Deskuido txikin bat. Deskuido txikin bat. Bueno. Eskerrik asko, Ondo segi, bale? Ia gualdi asmatzen den udan, Belarra gontzeko da. Aio, Aio, Agur. Zuen eskak, ni egarrituta nago pixkat eta hemen iturria dago, ezta? Geratuko naiz igual tragoska bat hartzen, bale? Oso ondo, guk orduan aurre jarraituko deu behiekin. Beiga, geratu, bale? Gero arte irati. Agur. Aloña, familia eta behiak aurrera doaz. Baina nik geldi alditxoa egin behar dut intxusti iturrian. Bi bertsolarirekin geratu naiz, Mikel Mendizabal eta Millan Telleriarekin. Mikel eta Millan? Ze, zabiltzate hemen freskatzen? Bai. Nik ur pixkatean guduta. Urtragotxo bat egiten. Bai, egarrituta nago. Bai, ezu, aukera ederra. Mendira dut da zure? Ni hortxe ibili naiz laguntzen, Aloñari behiekin. Zen dut lortu behiak ala. Asiren apurtxo bat, handiak eta izugarrizko agarra handiak zeuzkaten da. Gero, konfiantza hartzen da. Bai, gero bai, apurtxo bat, pixkat behiak eta gelditu beren itezena. bidetik eta jende arrotza ikusten dutenean, moitzen di. Zuek badokazue harremanik abeltzantzarekin eta? Bai, txikitatik. Millan Telleria eta Mikel Mendizabal bertsolariak eta mendizale porrokatuak dira. Millan 15 urterekin hasi zen bertxotan eta ibilbide luzea dauka. Hainbat txapelketa eta sari irabazi ditu, eta Gipuzkoako bertsozale elkarteko presidentea izan zen. Mikel berriz, Aralarren magalean bizi da, eta azken urteetan bertxotan aritu izan da maiatzaren batean, Larreen irekieran. Bueno, niretzako ere egun hori da, erdi festa, erdi lan. Alde batetik ikuskizuna, giro ona balin bada hori da ezaugarri nagusia, ez da aspertzeko bildurrik, eta gero beso saio bat edo bi ia tokatzen zaigu, eta horregatik, erdi festa, erdi iban, horregatik. Guk esaten dugu, Araban esaten dugu, Gipuzkoan jaiotzen zaretela ja doinutegiarekin eta herrimategiarekin besapean. Harrigarria bat dirudi ere, pixkat bertso molde hortarako hasi ginenean, ez gendun ez etxea telefonoik eta ez biderik. Eta kaso bat kuriosoa daukat, nola berso saioak, abixoak pasatzen zizkiatenen da, urkitzun bakarri zion telefonoa, eta deiak ematen zizkidaten hango nagusitzeko Andreak, kotxez joaten ziren. Da azkeneako bizkat erreparoa ematen ziren, da etxean esaten zidaten, ze indiriok ematen dituzuta. Abixoa zegoenean, maindira zurioa jartzen zidaten. Bai! Eta neoni joaten ditzan, bai, berso abixoak horrela jasotakoa. Maindire txuri batekin. Lehenengo berso abixoak. Polita historia. Eta zeite duzu iturri hontan, biak? Iturri honta etorritakoan guk beti pasatzen gara, Lazkao Txikizanen berso badau, intxusti iturria, eta Lazkao Txikizanak idatzitako berso badau omen. Orduan hona etortzen zaite pixkat... Inguruan etorritakoan beti jende bisita. Lazkao Txikini bisita. Oroimenari bisita. Lotura badu gainea, hemengo ura, Lazkao Txikin jaiotetxela iristu omen dela. Beira. Eraman zutela, udarekin beti arazoak eta mantziotela uda Lazkao Txikin jaiotetxeari eta ohitura hori. Bueno, nik jarraituko dut, harrapatzeitu da Aloña eta Juan Mari, nahi bauzue nirekin etorri, baina
Jarraituko izau. Ba, aurretikan eskatuko dizuet ezin ez, jun, bertso bat eskatu gabe, Bueno, ba, irunok bana ingo dugu orduan. Ingo irunok bana, o irunon artean bat. O irunon artean bat. Puntutan kantatuko dugu ban. Mugitu beharko dugu guk gure gorputza. Ezin duenari guk tira edo bultza. Mendiak ematen du hortako laguntza. Behiek alde egin dute eta guazen goruntza. Irati ezatu genuen eskolarteko txapelketa batean, guain dela aspalditxo eta orduan ere ausartu zen eta gaur ere ausartu da, neska ausarta da. Ziko bakian, norbaitek darrai kantari. Bueno, Joseba, ja iristen egia zure txabolara? Bai. Zer da, horratzeko txabola? Bai, bueno, txabola berria hau eta txabola zarra ura. Zaharra? Lehen... Bai, txabola berri guztik dute bere zarra. Nire zarra da hori dago. Izena nola zan, izena? Mendibil. Bueno, ia iristen egia eta zer? Astenduko dugu? Venga, untza, eman egurre, venga, boze! Iristear gaude Josebaren txabolara. Lortu dugu hartalde osoa mendira ekartzea, ardi bat bera ere galdu gabe. Txabolan mendizale talde batekin geratuta nago, Ganboa mendira igotzeko. Eta Josebari ere sorpresatxoa prestatu diogu. Zarra, Joseba! Jau geha. Haudek, horti barrua txabola, zer? Bete aukiet gogoa, negu gogor bat eta gero hauxe egiteko. Zer? Neuke bai! Oso ona! Zarra! Naurreta! Hemen kuadrilla, zio! Bai, behitu. Oso ona! Josebak zan diu, hoxe llego bat zeukela beti itxikota. Eta baita honik igual, Horri musu etorri oska. Txabola iritsi, eta zer, eta nire inguruko ganalduzaleek hemen parrilla bat montatuta, mendizalek ere hemen zai, bata beste atzetik sorpresa. Bueno, hemen kuadrilla handia, baina nik bakarren bat ezautze dut, baina denok ez, Urretxuko, Urretxukok? Horreati behar da. Zeintzu urretxukok, esku eltxau? Bai, mendizalek, Eta zuek hori txullu eta hogin jabe zu ezate? Momentuz bai. Ala esaten dure. Bai, guk ose pixkat egin dugu, Bai. Bueno, ba... Ogi ere badau, txuleta eta parte, bai. Bueno, ogi ere. Ona dek, Zuek zer zate? Gugea behasendarrak, olanotarrak. Olanotarrak? Bai. Bai, ez zuen aitzera, Bai. Arakin familiko gitza, bai. Arakin Arakin ez ere biok? Ez. Hau da arakina eta ni naiz ganaduzale irakaslea. Jo, Mentaneti daukau, Bai. Zue gaina, bueno... Bai, gu aragi ere ona deu, baina dolki ere saiatzen gasko dolkiki. Pello eta Jose Manuel Olano arakinak dira. Aita matarifea zuten eta ama baserritarra. Eta orain dela 50 urte Olano arategia sortu zuten. Gaur egun bi anaiek hartu dute gurasoen erreleboa. 7 aldiz irabazi dute Beasaingo odolki txapelketa. Eta saltzen duten aragia, beraiena edo inguruko abeltzainena da. Eta guri ere erosi izan dugu, eta Mikelei ere bai, txekarra, inguruko baserriko baserritar txikitu. Saiatzen geha pixka bertakoa bultzatu gehien bat ideologia aldetik, hori pentsatzen dugu. Gero ekonomikoki beste gauz bat hobea izango litzekela, agian. Goierrin oso holki onak egiten dira, baina zuek txapelketa asko irabazi dituzue. Bai, asko. Baina egia esan goierrin, holki bada hor zeo zer ez, oreano ona edo, zeo zer... Igual, oreano, porru ere. Porru garrantzitsu, porru ona, eta hori bai, arrozik ez dugu botatzen, Ez. Zer Bizkaian holki jozte dut arroza, hau zer da, ez da. Bai, beste erabate egitzu, Untza, hau gazte jendea etorria gaina, lo gutxi xamarra inda, baina uste gozein duela. Goze igual bai, Bastante bai. Zuleta probatu nahi? Venga. Bueno, ba. Beste a probar solo? Venga. También, Igual, xingo. Venga, seita janin behar dugu, Venga, ba. Gozea gota, Venga. Txiki, zuke bai? Honi emango zeo, Abea, beira, hor trikitixa bat, horrek Maialen izan behar du. Maialen! Kaixo? Haupi, hor ikusi zaitut, bizkarrean daramazun ninja dortok emateu zu, eskolarekin hor. Bai, hemen ator karratuta. Eta horrek Maialen izan behar du. Ze, etorri zara inoiz,
Trikitixarekin mendira? Ba ez, Ez da kasu ohiturarik? Txabolan batea hola jun izan ez, baina ez, askotan ez. Ez da kasu ohiturarik. Ez. Gero joko diguzu pisatxoren bat edo Bai, bizkat ikusiko. amenizatzeko. Bai. Eta orduan mendizalea zara zu? Tarteka etortzen naiz, baina palan ibiltzen naiz ni. Ah, palan, hori da zure kirola? Bai, hori da, Pala. hori Bale. Eta noiz hasi zinen palan? Ba, 13-14 urtekin nola nintzen palan. 13 urte zituenean hasi zen Maialen Senperena palan. Hasieran mutilekin jokatzen zuen, baina gero alegian nesken talde bat osatu eta bertan hasi zen. Orain astean bitan entrenatzen du, eta txapelketetan aritzen da. Maialenek palari bakarrik ez, trikitixari ere eragiten dio. Eta parte hartu duzu txapelketetan? Bai, Euskal Herriko irekin hartu nun parte, eta hor irabazi genuen bai. Bai, golin. Eta hemen txapeldu batekin nago, trikitixa, pala, golin, haze horea, hemen, Eta palanetan eska asko ibiltzen dira jolasten? Batzuk bagare, oain geixo animatzen nahi baino, nahi baino gutxigo. Bai, beti, kostatzen da, purtxo bat. Bai, kostatzea bai. Bueno, denborarekin, ez? Bai, a ber. Gizarte aldatzen doan inen baita ere hurbiltzen doaz. A ber, jende gehiago animatzen, bai. Bai, ondo. Garaipenik eta galtzeko horilabe esperantzara. Bueno, eharke egia jaten baino untzako hauek gaztea dira, indartxu etorri dira eta zehoze jotzeko esateko dugu, ezta? Nik bakit, zuek kalabazak emate ona zaetela eta eman ez, baino jo, kalabazak. Venga, untza, egurre! Nere laranja erdia denez, ezin dut burutik endu errez, bihotzeko zu maiten azazu mesedez, talabazan, edo ezazan, kalabazekin, jartzen ez kalabazan, talabazan, edo ezazan, kalabazan, edo ezazan, kalabazekin, jartzen ez kalabazan, talabazan, edo ezazan, kalabazan, Aralarreko plazan. Ondo, zer asko. Bueno, untzakoak eta fenomenoa dira, baina beste ustekabetxo bat ere ekarri dira eta uste zuei jete gustatuko zaizuela, Uste alduzuean nor datorren? Hoi da, sorpresa! Bello! Ramon! Andoni! Gizira? Ontsa! Hau da hemengo nagusia, Joseba, Artzaina, zu bezala. Zein etorriko eta Erramun Martikorena, Artzaia lehenik, niretzako, gero abeslari ezaguna, jende hau dana nire txabolan izatea ohore bat da. Josebarekin igo gara, Zaldibiatik ona bere txabolara, eta... Ni hemen geldituko naiz, eta zuek dira. Joseba, eskarrik asko, baino nik nire, txapela eman dit Artzain itxura hartzeko, baina... Ramon, hor, bada mendi bat, gailur bat Gambo izenekoa. Gambo. Eta ara joateko asmotan gara, etorriko zara gurekin, ez da? Bai. Gaur ez duzu ardi jaitsi beharrik edo gero, Gauean, noiz hemen gertatu zaie olako bat. Ezta, etxera berandu iritsi eta, Noiz hemen gertatu zaie. Meka. Bueno, gaur ez alda gertatuko. Ia jandugu, Haragia derra, holkia eta gaztaia, Beraz, martxa egin behar dugu, konforme? Hartu trasteak eta bagoaz, Bazkale ondorenean Erramun Martikorena azaldua, eta sorpresa polita izan da gutako. Ederki ba, indarra hartu dugu, gailurra hileko, Joseba, ia jantzi diat, Mendizale itxura hartzeko, eskerrik asko benetan, guzti hoi, behitu. Bagoaz, urren arte, oain baki ulekuan undaun, Jo, venga, baze Erramun. Bai. Oain tripa beteta, ez dakit, Bai. Taldea zain daukat Ganboara igotzeko. Bereiekin elkartu eta gailurrerako bideari ekingo diogu. Ea nola moldatzen garen. Gustoa zaudete hemen, Bai, Bueno, giro gara dau. hemen etorri naiz bertsolariekin. Milan da Mikel, da hemen trikitilaria baita ere, Maialen. Eta zuek zeintu zarete? Goierriko mendizale veteranon taldeko. Orduan ondo ezagutuko dituzu hemengo bazterrak. Bai, zati batzuk bai.
Eta zuek biok ze, zintu zarete? Bueno, gu geha Salustiano eta Jon, hemen beha gazte demoran hartzaita hemen ibilitak pajeotan da tarteka. Nahi baino gutxigotan, o behar baino gutxigotan tarteka etortzen geha da. Buelta bat eman da, gare bateko kontu zarrak eta esan da. Jadanik ez dakazu behar dirik? Ez dakazu behar dirik. Hori izan zen? Oinola 40 urte izan zen hori. 14 urterekin ikasketak amaitu eta hartzain sartu zen Salustiano Jauregi. 22 urte izan zituen arte. Familiak ordea, ez zuen ikuilurik eta beraz Euskal Herrian barrena ibili zen, belardiak alokatu eta baserrien ugazabekin tratuak eginez. Batetik bestera ibiltzen zenez, kale hartzain izan zela dio. Eta hori nola, esplikatu pixka kale hartzain izatea zer den? Kale hartzain izaten da, zaldibin garaia zan asko ziren. Eta haitxe ziren, terrenok eta hori, erosi, plazotan. Bai. Gero ordaindu eta Udaberrin mendia. Eta zurit tokatu zitzaizun hola ibiltzea? Bai, nik hola ibilin itzen gutxi gora bera 8-10 bat urten. Eta gero ze hartzantza utzi zenuenean, ze plan egin zen? Hartzantza utzi eta gero lanen hasi nintzen, aurrena igeltxe ditzen ibilin zen, eta gero fabrika baten lanen. 30 urte eta gehiago. Zer nahiago, Salustiano? Mendian ibiltzea ardiekin eta bera, o...? Bueno, niz esan dut, bizimodu gorra da hartzaiena, Horre urtuik ez dago laneako. Eta gainean egun etxetik urruti ibiltzen zineten. Bai, klaro. Erote ginen gainea, aurrena hemen gaintzen, da altzan, da hola, eta gero txiraleku egon ginen gu bastante urte. Ez dut inoiz pentsau hartzai izatea, adibidez nire etxen beti nire amak esaten do, bere sementzako nahiko loken azkeneko ofizioa hartzai dala. Abitze ginen, goizen 4:00, eta jatze ginen 12 ordu, 14 ordu hor pasatzen ziren. Bai, gogorra zala, eta 100 martxa. Hoi ingen duen, 10 bat urten hola. Bai, gogorra benetan, Gorra, zatezan hori. Salustianon historia iruditu zait oso interesgarrie eta gorrare bai beha kontatzezun zean. Osa, gaur egun ez dugu ezautzen olako ezer, baina bai, lehengo bizitza eta hoi, bai, oso gorrare bai. Bueno, guk gaur plan lasaiagoa daukagu, Beraz, ekipoa ja bildu dugu eta jarrituko dugu aurrera. Bai, oso moda nahi zuen bezala. Venga, guazen. Anagua nola dagoen, Bueno, oain batzuk altxatu dira, baina lasai, Ikusten da, zoin lasai dauden. Ez dago estresik hemen, Ramon. Horrek dena esan nahi du. Hori da. Gauzatxo bat, Ramon, zu abeslari moduan ezagutzen zaitugu Euskal Herri osoan, baina entzuna dut, zuri kosta egin zitzaizula zure burua abeslari moduan hartzea, alegia, zuk ongi abesten zenuen, baina zu hartzaina zinen, ez da? Bai. Tarteka abestu. Bai, ofizioz hartzaina nintzen eta garai hartan herriko abes bat zen abesten nuen. Bestetan, estatuan eta ohitura hola zen, gure artean. Baina zuk sariketa bat irabazi zenuen, gazte zinelarik, ez da? Larzabalen. Irabazi zenuen, baina artean ere ez zenuen, abestu irabazi dut, baina nik hartzaina. Erramun Martikorena txikitatik nabarmendu zen abeslari moduan. Gaztetan kantaldiak ematen hasi eta sari batzuk ere irabazi zituen. 35 urte zituela berriz, Elkar argitaletxekoek kasete bat garbatzeko deitu zioten eta orduan hasi zen ezagun egiten. Berak dioenez, musikari esker, Hego Euskal Herria ezagutzeko aukera izan du. Entzuna dut, disko horrekin, ez dakit diskoa zen edo kaseta zen. Etxera joan zinela eta ez zenuela non entzun? Ez nuen, erosi nuen gero kaseta entzuteko. Sosak iritsi zirenean? Bai, erosi nuen, eta gero, auzoko batzuk ere, Erramonek ateradik kaseta, eta behar diok erosita. Lehenago hasiak ziren beste kantari belaunaldi horiek ere, horrela ezagutu nintuen, hobeki, horri esker. Gero disko gehiago etorri ziren, morgoska bat gehiago etorri ziren, baina beti ere uztartuz, zure hartzantza... Baserriko lanarekin. Baserriko lana eta gero jaialdietara joan eta abestu eta joan. Laborari eta gero kantian. Kantian, ez? Bueno, ahots izugarria duzu, ez da? Ukan dut jaiotzeak eman didan doain bat, ahotsa. Bai, txikitatik hasi eta esaten zidaten, ongi kantatzen nuela. Gero armadara joan ereman nindutenean kantuaren abiadura niri eman arazten zuten martxan. Nola uztartzen da hartzantza eta kantua? Alegia, zu argizain zaudenean mendian kantuan egiten duzu? Naturarekin bat egiten duzu, barrutik senditu, eta gero kantuen testuak, hitzak nire ganatzen ditut. Ramon Martikorena bai da euskal musikan bai da zenbat, ez? Hola, pertsonan ezautzia polita izan da. Begira, non gauden?
zuk aukeratu nahi duzuna bestia, baina mesedez abestu duzu, ezta? Gogoa bada, ezta? Untzako hauek ere ikasteko daude, Hauek oraindik arrakasta handia izan dute, baina oraindik esan dute asko ikasteko daudela eta nahi duzunean, ia, zer sortzen dizu honek? Xoripareak ikusten ziren belizpibana mokoan, erasiakan zabiltzala sarraterak asasuan. Jenkoak berak erakatsirik dakiten soinu gozoan, oan zeberri baten egiten elgarren amodioan. Maitasun hortan sortu beharrak diren umeak gogoan. Diren umeak gogoan. Oso ona, Bueno, orain buru hona duzu, Dena goratzen duzu, Zerbait gelditzen da oraindik. Ez dugu antzeman, Oazen aurrera. Ja. Ara, familia! Bueno, hemen zeate? Bai, kuadrilla erra bildu dut, Bai. Venga, todos, bertxolariak, trikitilariak, zuek ze, utzi dituzu ella? Bai. Nik uste dut pixkat aurrexo jundielak, gur hemen fruta pixka jaten gaitu. Bueno, ingo dugu mokautxo bat segitu horretik, segitzen ezu, kuadrilla. Ideia ona? Venga, ba, ala. Ederki. Zuzera jatera. Alaitasuna ematen du, trikitelisa oso alaia da. Jaman inguru beti atsegin izaten da. Bueno, kuadrilla, Goierrikok mendizale veteranoak. Kontatu pixkat nola sortu zen talde hori eta... Iluntan, maitzen, 8 urte ingo du, hasi ginela kontu honekin. Hor bazeon persona bat gaur zori txarrez, ez da hemen, eta bueno, nahi zot, asenta hau mendi talde bat, ibiliko zarren Euskal Herrin zehar. Goierriko veteranoen mendi taldea duela 8 urte sortu zen. Lagun batzuek talde bat sortzeko gogoa zuten. Hasieran 2 kide baino ez ziren, baina orain 80 dira. Ibilaldi asko egiten dituzte. Esaterako Euskal Herriko kosta zeharkatu dute, eta Nafarroako itzulera ere egin dute 54 etapatan. Taldegin juten geanen, bueno, da zoragarri, porque juten da oso ondo dana antzulutauta, eta ibiltzen gea, baina primera. Gaztena, ni izango nahiz gazten dategoa. Esan dago... Gaztena zu eta galdetu daiteke zenbat urte eskatu? Nik 6 lau euskenta, baina bestea zerrena 10... 79 urte euske. Eta gukin daine, baina erozen gazte bezala, Bai, inbidia ematea zue, Oso ondo kuadrilla. Bueno, ja indarrak hartuta baude, ezta? Bai, bardu ze martxa ingo dugu? Venga, guazen! Osean, merezi zuen honia etortzea, Hau trikuarria da. Hori da, trikuarria. Erderaz askok zautzen du dolmen esan da bezala, baina da trikuarria eta gentilarri izenekoa, eta Aralarren deun ezagunena, ospetsuena eta baita ere histori sakonena daukena. Eta hemen jendea ehortzi egiten zuten, alegia, hiltzen zenean hor lurperatzen zituzten, ezta? Hoxe, beti ere ekialdea behira, eta indusketa justu aurten da 100. urtea indusketa egin zituztela, eta indusketa horren ondorioz aurkitu zituzten hemen 27 gorpuzkin. Hemen orduan ere hartzaileak izango ziren, ez? Dudaipe, gazteratea, baina behintzat bizitza hemen egiten zuela pentsatu zera prekarioan. Gaina nahiko esanguratxue da, ume txikien ezurdurak nahiko azaltzen ziren. Bon, zerbait eskabanakien, bai, baina egia da gure bizitzaren historiarentzat oso balore handia dutela gauza horiek. Erramon, zu erlojuari begira zaude, ardiak handaude eta, han marruka egongo dira, Erramon, Kanpoan bazkaian dute, bueno, badakite noiz baita etorriko naizela. Hori da, bueno, gaur plazerra izan da hemen izatea, gu bagoaz, aldapan gora hori gazte hau esate duten modua. Ondo joan? Mil esker. Ongi izan eta gu berriro itzuli eta hor gora goaz. Ikusi arte, agur. Aio. Bueno, guazen gara. Izan hogi, bai. Aurre, Ramon. Aio.
Zoragarria izan da Erramunekin Aralarren ibiltzea eta haren ahots ederra entzutea. Orain ordea, etxera bueltatu behar du Ardia gobernatzera eta guk Gailurrera bidean segitu behar dugu. Eman izi egurre. Ala, baizera. Monozikloarekin bendian. Baina zer da? Ala, ze ona. Ni hau sekula ikusi gabe nengon, Oierrira ez talako etorri igual. Bai, hori zango da. Zara askotan etorri. Ze behazainen afizioa dago, ala? Pixkanaka jendea, talako ziriba sartu zaio. Horekan bizi naiz, izena du monoziklista hauen taldeak. Kasualitatez probatu zuten kirolau. Gerora, behazainen jendeak ikastaroak emateko eskatu eta klaseak ematen hasi ziren. Hasieran 5 ikasle zituzten, gaur egun 77. Taldea duela laburte sortu zen Donostian jokatu zen munduko txapelketa antolatzeko. Iaz Donostian antolatu den gure elkarteak Horekan bizi naizek egunikon, 18. edizioa izan zen, da munduko txapelketak disiplina guztietan, eta ziren ia 70 txapelketa ezberdin, 2000 lagun etorri ziren 40 herrialdetatik bai. Eta danetik, 1 metro, 10 kilometro, maratoia, mendian gora bera. Artistikoak, danetik dago. Zer da, oso zaila, monozikloan ibiltzea? Guk ikasi badego hain zaila ez da izango. Seguro? Ez da gindik, Gogoa algan egon hor ikasten du, ez? Bai, zenbat arratzu jendeak ikasten? Ordu pare batetik azkarrenak dozenarri bat ordura jartzen da martxan. Igual jendearentzat ikusita oso zaila eta raro egiten da, baina berez monozikloa kirol bezala onartuta ontokietan, da herrialde asko diela hori. Eta hor, mendiko monozikloa da oso arrunta, osea, bai. Osea, igual jendeek esan du, hala, bitu artista horiek, eta ez, normala geha, bakarrik beste toki baten tokatu zaigula egotea. Eta da zuen ibilgailua behazainen ere monoziklo gainean, toki guztitara. Erosketa egin da, erosketak poltsak egin da, tita. Bai, azkenen erosoa da, eta gero adibidez bidaiatzeko ere, eraman aldezu gazkin batean edo autobusean, kentzen diozu hau, eta azkenen gurpilga da. Bai, gutxiago okupatzen da. Eta zelan ikusten duzuen nik pixa probatzeko? Ondo. Danera animatzen naiz eta nik beti ikusten dut ondo. Benetan, probatzea erreza. Probatuko, baina zuek bazparet besoak zabalik eukita, erorizkero hartu. Albaldin bat airean lehendabiziko botea eman aurretik. Monozikloa enun ez dautzen, gaina tokatu izan zaiten ez dakito, zirkon baten nola, baina gehiago ez, eta gutxigo guandik mendin. Eta politia izan da, harrigarri ere bai, ez? Nola moldatzen ziren nola, ondo ibiltzen ziren gainera, eta bai, inbiri ematen zuen. Hau, bera, hori da. Bala. This is under control. Eta velozia pixkatekin, erresagoa da. Aritz. Bai, benetan ari da. Geldi baino erresagoa. Benetan ari da. Desiziokin. Erresagoa, desiziokin. Under control, Iepa. Bueno, zuek eramaten hau zenelako. Autotrope guta. Ai, ama, Nauzi. Oso ondo. Bueno, bai, zuek, sentsazio raroa da, Deskontrol sentsazio totala. Bai, ez da hor gainean, bai? Notxukuna juzea, Eta gero azizea okerrenekin oso ondia da zuretzako. Ondia da niretzako? Bai. Eta gurpila eta nazta ikasteko egokina, baina oso ondo. Hola gero ikasteko egoki bat hartzen dudanean, errezago ez da zingo zukia. Unera daukezu zeo zer berri ikasteko. Ez da azkenen daukezu 1000 aukera. Orduan, niri horrek asko gustatzen zait. Negu luzeak, negu tuzira birria, uragoienak gehiegi eta... Ikusmira izugarri dau, Horren txogo jongea baina guain, Hola behira jarri ezkero eta borobil bat egin, Aratz aizkorritik, bueltan, Gorbeia? Gorbeia, antzok. Bai, Txindokiko gailurra egin genuenean, entzunean nire historioa. Patxi Kaminos. Tolosarra da Patxi Kaminos korrikalaria, eta 2010ean sekulako erronka egin zuen. 12 aldiz igotzen txindokira egun bakar batean. Lehenengo saiakeran nekatu eta ezin izan zuen bukatu. Bigarrenean, eguraldi txarrarengatik utzi egin behar izan zuen, baina hirugarrenean lortu zuen apustua irabaztea. Baina gure amonak esango lukeena, baina ze necesidade dugu. Zeatik. Necesidade bat ez, baina, nire historia bintzat izan nuen ni 2009 urten, basen itxon dieta batekin, dieta makrobetika
Horrekin hasi nitxoan, eta horrekin hasi nitzenan, gelditu nitxoan, gondire flako. Ez urda azal. Bai, oidek. Eta gero jendea, beti komentario, gaixo neola, eta ez dakit zer, ahimo, ze, ostia, gaixo. Belitxi nintzen pixatzea 59 kilo zerbait jola, horre ailatu nintzen, eta egia argaldu nintzela, baina ondo neon. Eta, pixkat hortik etorri zen, pixkat esan, ni gainago, ni ondona etxok, eta zerbait egin barri. 12 aldiz. Bai. Eta hori, pentsue bakarrik da. Oloa eta... Nire basea bintzak bai, izate ben, zereala eta berdura, eta gero prestaketa garaien jaten potajea eta... Horrekin bakarrik? Bai. Baina segitzen dugu hendik edo? Ez. Da azken galdera, katarroi garrapatzen dugu hain? Gutxigo. Gutxigo? Baina tarteka bai. Tarteka bai. Tarteka bakarrik izan ezkio? Bai. Bueno, gaur Ganbora guazik, hor atzean gero, ezta, Ganbo? Beraz, txindokeri behiratu jo, baina gero, gaur Ganbo gailurra aldatu ingo jau. Ez menditxarra Ganbore. Politia. Freska ingo baina, Bueno, aizea moitue, baina... Moitue, lantza pixkatu ingo jo zerbait. Oidek, ega. Joan zinetenetik ezazuen itzulera. Ara, Mikel, ze? Kaixo. Ze zabiltzate? Gauzatxo batzu begiratzen bai, milak lasterketarako, bai. Hemendik pasatzen da lasterketa? Bai, hemendik pasatzen da, eta bueno. Eta kontrolatzen, bai, kurtxo bat? Bai, dugu sistema geolokalizazioa, konprobazio batzuk egitea, kobertura mailak ondo dela ikusi, eta bueno, gu pixka lasaiago ibiltzeko azte gukera. Begira. Mikel Baldibies hori, Euskal Herrian lasterketa luze gutxi zeudela ikusita, bat sortzea bururatu zitzaion. Eta 100.000 sortu zuen. Gurean daukagun probarik gogorrena. 168 kilometroko ibilbidea, 11.000 metroko desnibelarekin. Lasterketa egunean, 300 korrikalari eta 1.500 voluntario elkartzen dira guztira. Andoni, eta zein da 100.000-en xarma? Zer gerakartzen du jendea parte hartzera? Ikusi ze parajetan gabiltzen gaur, guk 2 parke natural pasatzen ditugu, lotzen ditugu bai Aralar parke naturala eta baita Aizkorri Arazko parke naturala, orduan ingurunek eta gero noski jendea. Eta, 1.000 kirola baino gehiago dela, ez? Hasiera baten ere hori planteatzen genuen, ez? Azkenen Euskal Herria lau izetara zabaltza zen gure burua, eta uste lortzen ari garela, ez? Aurten ere segula baino internazionalagoa da, kanpotik gerozta jende gehiago datorre, eta uste honea etortzen dena errepikatu egiten dula, ez? Hegoaldetik etortzen den jendea, honea etortzen denean esaten du, zer dauk ez duten hemen, ez? Zer txorra dago, ez? Zelaia eta zelaia, baina bestetik antolatzaile bezala, kudeatza ez da bat ere erreza. Badaukazu parte hartzen mugarik edo? Bai, baditugu, bai. 2 lasterketatan, bai 1.000-en eta Goierriko bihandi 515 lagun ditugu kopuru bezala. Eta jendek esate dugu, zati ez tezue handitzen inskripzioa, jende gehiago. Eta esatik zein da erantzuna? Ezin dugu, batetikan korrikalarien segurtasunei garrantzia handie, eta gaur hortan gabiltz, ez? Azkenean korrikalari bakoitzek damarre, eta korrikalarien segurtasune bermatu beharra daukeu. Denbora gehiago ez dizuet lapurtu nahi, segi kobertura konprobatzen da. Mila esker, Gauren arte? Agur! Doinuz jantzi ditzagun nintzak, musika baita gure bizitza aurrera. Señor Baldao! Horre, etorri honea, txaldeon! Berdin. Ondo alga? Txabola izek ez dizu emago, Ez. Txura? Hala izan berko. Zaldik egin torri zara? Bai. Nundik? Nekatzen mare bikin gaina. Bazpare, Bai. Bazpare. Da zu nungoa zea, Ni zaldi bikua, oain 30 bat urtean hemen zaldi binizina. Hori izkera hori izaten hemen goierritarra ez dela, Ez. Hori kostaldeko ikutukoa edo, Izatez, hori jokoa da Inazio Irastortzak atxina. Aita, hartzain ibili zen Aralarren, eta berak ere bide horri segitu dio. Maiatzean igotzen da Txabolara ardi eta behorrekin, eta Santa Lutzia egunean jaisten da herrira. 40 urte daramatza hartzain, eta mendiko gazta egiten du ardi esnearekin. Aurretik ordea, beste lanbide bat izan zuen. Orduan, beti ibili ez hartzai? Ez, gaztetan, jaioizkeo ardikin ibiliatuk, baina temporada daten itxasuan ibilien nion. Itxasuan, arrantzale. Eta zer da gogorragoa? Itxasua ala mendia? Segun. Nik uste hau beha dala gogorragoa igual, Bai? Bai. Itxaso txarra egin da, gu ibili ginen gu gaztetan ibili ginen da, orduan, itxaso txarra egin dara ez teke, inoruztek. Gaztetan ez da bildurtzen, baina... Zarrak eta kanpoa junda, une gehiti hori eta... Bai, hemen alaxin berriz etutuk, Bai. Hemen kanpon, bai. Guk ez genuen, espero, hartzaintza gogorragoa izatea igual, arrantza mundua gogorragoa iritsi zitzaigun, baina...
Ale izango. Bueno, orduan ganbo aldea juteko asmoa dugu eta nahi bat zu etorri. Bai, ez da, galdu balingo gea, Bueno, homen irastortzen hemen da, guri esan ez bihotxurren undi dien baino. Zer galtzea? Bai, komunok. Baina zaldin guen honi, Zaldin gainen? Bai. Gainen jarri mintzet, geho azpin, igual gehatu berrizete baino. Aralarko kauboia. Bai. Xile berria. Bai. Baina oso jatorra eta parra batzu dut Bai. Bagoaz Ganboako gailurrera. Eta bidean Manuren txutxuta bordara iritsi gara. Manu Andonirekin egonda goizean, eta orain mendira igo da familiarekin. Etxeko txikienak nola moldatzen ote dira hartzain lanetan? Arratxaldeon. Hola, berdin. Zer moduz, familia? No. Ez bezu, gustora? Bai, bentsat. Txikitatik gola itu naiz da, ez dut beste mundu ikusi. Eta teizu gogorra iruditzen hemen bizi modua? Ez, behian gogorra itu zaitu hemen baina. Manu Otegik bitxandatan igo du hartaldea Aralarrera. Erdiak lehenengo astean eta beste erdiak atzo. Orain, negua iritsi arte mendian egongo da. Hartzain lanetan emasteak eta seme alabek laguntzen diote, eta esan didatenez oso gustora. Ardietatik lortzen duten esnearekin mendi gazta egiten dute. Mendiede. Eta igual suerte balemen, igual esnea ondo bilduken da. Suerte txarra o ebaldi txarrak eta bale, gutxi hogit. Baina... Daunakin moldatu. Bai, daunakin moldatu. Eta zuere biltzeza ardia geisten da? Bai, bada egiten da lortzatzetatik. Aitari laguntzen diozu orduan? Toka bitzazaio. Gehiegi. Gustora iten duzu eta aita aprobetxa egiten da igual, Gehiegi. Toka bitzazaio. Daukozun goz bakarra da, pasieran, ardin bila joan, ekarri txagola poliki eta hoxe, bizi lasai bada, mendikoa bentzat. Bueno, familia, berandutzen ari zaigu eta gu gailurrera joan barko dugu. Kuadrilla, martxa! Bai, gu gelditxuen gu gehirati. Bai, Manukin da, hemen geratuko zarete? Bai. Oso ondo. Bueno, gure arte, agur. Bueno, agur. Venga. Egun zoragarria ari da izaten gaurkoa. Aralarko bihotzean, inguruan jende paregabea lagun, eta antzinako arbasoen arrastoak ezagutzen ari gara. Bueno, oxean hemen saltarri jartzen dik, monolitua. Bai. Hau, garai baten zazten zutik, Dudai gabe, nik eta hemen gaenok nik zetanok hola zautu dugu, baina esaten duen ez da nik irakorrita daukean ez, zutarri, menirre, baita errez. Bai, zuriziona. Nola bat erromeiri leku, bilgune, bertako hartzaien eta... Zala garai baten. Bai, horlako erabilera, eta ondorenen, gero oso ospetsu famoso bihurtu zen, handik honeaka, hanka geldin, hanka junton diela, salto egiten, agazen egiten zuen, apustu egiten. Saltarri? Bai, du saltarri, getuatu ingo, gutxi gara bera zenbat metro, pausua metroa, bi, bai, hiru eta beste oinerdi bai. Hanka geldin jarrita eta beste puntaino salto, da minik hartu baina, hortzak ni lehen epusatu. Uxue, atea panderoa. Hemen urretxokoa behira bai, baina isil izabete, hemen albon jarriko naiz, Ondo. Zer kontatzen da, orpua edo punta? Orpua beti. Beti? Atletismo, hau ez da atletismo, Honeaino, Patxi? Vale, pasako ini. Venga, etxoin, arrastu eber dugu. Xue, redoble, ya! Bueno, Patxine, haituetan hau ni hemen pelota leku edo baziela, ez da? Bai, hemen izan bertzen pelota leku bai. Eta frontoia paetan hundi ba? Frentez frente jarrita, teniseko tipoa. Hartzaiek eta hartzaien semean labak eta hola, ez? Osea, jarri aurrez aurre eta batetik bestea. Saltarria, pelota lekua, trastea, baina ganbo han begira dukeu eta ez da ilundu ez dut egin ningo, Goazen, bai. Bagoaz aurrera maldan gora. Dagoeneko ezaigu asko falta Ganboara iristeko eta gogotsugoaz. Esaera zaharrak dioen moduan, gustoko tokian aldaparik ez. Andonirekin geratu garen tokira iritsi gara eta hemen itxarongo diogu. Zeinen ederrak diren Aralarreko larre zabalak. Amaierarik ez dutela dirudi, baina topalekura iristen ari gara. Handik ez da askori faltako Ganboako gailurrerako, baina nola ez, iratidekin elkartzeko musika pixka bat joko dugu. Kuadrilla! Hori! Ze ondola!
Andoni! Makillagin? Zain da, urritz makilla. Ba, nik anutzi, eta ondo? Bai. Ia oztuta, Piskat bai. Piskat bai. Gande zei, ba, zemoz? Ondo? Lasai gara hor, zuen zain. Bueno. Otxe berotu gara. Ze ondo, Untza, zerako luxua. Baina, Bueno, ze moduz? Ze moduz junda? Ondo junda ardiekin eta bai, baina ardiekin mantxoxamar jungara. Zakinet zue behiekin, entzierro indezuela. Ziztu bizian behiak, urritz makia ergin hor, tak. Bueno, ba, abitu emar dugu ez? Hortik gora, zeinak ibidea. Venga, guazen ba. Oinetan agarmentzen ditut lurraren komunikazio tapadak. Kuadrilla ederra bildu gara gaurko gailurrean. Katxina eta konpainiak ilundu aurretik buelta ematea erabaki dute. Baina guk aurrera segituko dugu. Gailur gozez gara eta kanboaraino igo behar dugu. Gailurra hortxe daukagu eta, aldapangora sekula jodezue olako aldapangora? Aina hundian. Aina hundian ez. Venga, ba ekin da, eman egurra! Gambo! Horre, hola, naturan kontaktu, nola lasai eta trikitixa hotxakin horreotea, zoragarri, zoragarri. Bai. Lagunak eta gazte horiek trikititxan eta giro oso goxoa, biziki goxoa. Jende asko zautu deu, harremanak egin ditugu. Ugaldi ona. Bai. Andoni izpuru zautu deu, ugalditik kanpoa. Lortu deu. Earra. Hain zoiri ointxu sekulan ez etorri, benetan, nik uste beti gogoratuko dela egun hau. Earra! Behitu eta gainera behitu ze hilargi daukagun, Bueno, Ireti! Beste gailur bat, Kostata, baina hemen konbizitzauta kostaga besta, Bueno, behitu hor daukagu txindoki pare-parean, Bai. Eta han atzean lehen ikusi ez ditugun batzuk, Aiako Harria, Larrun, eta han atzean urruti Pirinioetako elurra ikusi diteke, beraz, Gambo edo Gamboa, ez da hoxean? Bueno, berdin dio, Ederki! Venga, beste gailur bat! Martxa! Leku gutxitan sentitu dut naturaren indarra gaur Aralarren bezala. Hazien da, deitzen diote hartzainek, inguru honetan ezitako aberei. Hazien da, deno gara hazien da, zioen ministroaren esaldi ponposuak, bai horixe. Baina hartzainek eta abeltzainek egunero egin behar izaten duten lana ikusita, sekula baino beharrezkoagoa iruditzen zait, denok ahalegin egitea, lanbide honek iraun dezan. Oreka ez da erreza, baina saiatu beharko genuke elkar ulertzen, mendia ere, denona baita. Urrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.